Arratsaldeon, eta lehenik eskerrak eman, eskerrak autorizaren guztiok. Usten duzuen bezala, usten zuen bezala, Joseba Alvarez zein gaur hemen egotekoa, eta gu ilumina guztiak guarditik behika, guain ordut erdi, inarazen dugu, zuela etortzeri, eta gu, izan dugu, beste inor abisatu, gara joaretan ez da, egitxuen imeia bagenitun eta horrez esango ginen, ez dugu horretarako biderik izan. Gainera, bakizue gaurko berez, eta mi dugu beratan, azurmen izen egotekoak, nire bakuntza dela milio, zegoen dut, eskatzen dugu, ea posible genuen, abezen horretekin bukatzen. Josua berari ditu bideon, eta berari aldatu zuen, eguna, eta hor, gaurkoa lortu zan bere txanda, eta euskera izango da maiatzen. Behan, egoera nahi lortitu gara, eta hori bizkaba, gure guztion esku izango bazter egin dago saioarekin, ezta? Ikusi duzuen bezala, gaurko ere pentsatuta genuen, eta gaurko eta urrengo saioetarako eta guztietarako gure burua zeinako egaren partaidetza, gure eztabaida, burua etortzerako hasiko beste hitzaldi batzuk entzun. Eta gero hortik izan etxera hortea, eta denon artean, gogoeta egitea, entzundakpen arabera, eta gure pentsamendu arabera, eztabaidatzeko, erditzeko, zer nola, antolatu arabera, zintzuten Donostian ditu edo denetasunak Donostia Euskalduna izan dadin, Euskalduna ikusnak izan gaitezen Donostian, hori zen ez hasierako helburua, gaur ere izan dezakegu, alani edo duzuen, horretarako aukera. Ez dugu izango, baina bai izan ditugu, bi saio, egia da, denak ez dira dugu bietan, Mikel Zalbide eman zuen, eta hemen gogaz martzu, produsen bizan zitezen saio horretan, eta gero bigarrena, horretatzen dira, irazen izan, eta hemen gaude batzu, izan zineten bertan. Orduan, ondo ikusten, adibitzizue, dintzakegu, gure arteko, saio bukara egin izaten dugun elkarrizketa hori, horrein egin, bai Mikel Zalbidek esan dako ganean, zein pirate esan dako ganean, zein, azkenan hemen denon euskaltzale, euskara bultzatzen dugu guztiak, zein gure beste ideia edo handi bai dugu, eman dugu, horrelako eztabaida foro bat, saio bat egitea. Orduan, zuen esun dago, digitu edo dugu, edo hartako batean bai eskatuko duke, jarraitzekotan, baina nekoa bako nezaren, baina iskate borobilean edo jartzen bagera den ikarri guztiko, eta ikarrizketa hori egitea. Animatzeko ero, zertxo bat esan. Nik Zalbideren ekitaldean egon nintzen, iratenean ez, baina irakurri dut zuen interneteko helbidean jarri dezutena, orduan bietan esan dezake zerbait. Hasiko naiz piratekin zeren gaztetasuna edo adierazten dago, gaztearekiko naiz eta hemen oso gaztea dauden,
polita ibildu zaidan irakurri dudana. Zeren gainera ez bakarrik orain arte egindana edo adierazten da baizika ze egitasmoak eta dituzte gazteekin ekitaldi berriak hasteko, adibidez asteburutan, balakotan. Orduan agian horri buruz mintzatu dezakegu, esan dezakezute agian zeintzuk ere egitasmo horiek edo oso gauza bizia iruditu zitzaidan, oso gauza bizia. Bueno, gero, nik Zabiderire buruz horregin zan inkesta bat eta emaitza batzuk lortu ziren eta emaitzen helburuen artean bat izan zen, emaitzen artean bat izan zen, badirudi berak nola pentsatzen zuen gertatzen zirela gauza eskoletan, hemen geudenok antzean pentsatzen genuen edo halako adostasun bat edo zegoela berak hartzen zituen iritziak ebaluatzeko eta hemen egin genuen ebaluaketa eta berki edizionan nahiko antzekoa, nahiko adostasuna zegoela gure artean zeuden iritzien artean. Ez dakit posible izango da hori errekuperatzea, baina agian hori da. Agian interesgarria da zeren emaitzak txiki ez, sakonak eta importante baino, errez ikustekoak edo iruditzen zait, ez horren errez, ikusten dut usago da, baina, agian, hemen, guain badenok, antzean pentsatzen dugun, edo ez, izan diteke agian beste bigarren bide bat, orain, erabiltzeko. Iruditzen bat zaizu. Gertazioaren pentsatu du agian banadunek ezareka. Eta noski saltatu daitezke eta loturak egin bien artean, zero batzuk badute lotura. Baina, agian pixka bat lehenengo Mikel Zalbide emandako hainbat ideia edo zertzela bat ikasi, pixka ordenatzearen, eta gero pasatu iratzena, eta gero biak mazien iz. Eta pixate, agian, korrika egin dugu, agian, gorarazteko Mikel Zalbidek esan zituenak, alde hori aldatzeko. Atetik esan zuen eta hasieran biorientabide hizkuntzaren edo eskurapenean bat goitik beherakoa eta beste behetik gorakoa. Goitik beherakoa bi organoetatik datorrena eta gero eta bestean herrigintzatik sustatutakoa edo bideratutakoa ez. Eta gero euskalgintzan garrantza horien marzion edo denbora zaiten ari zen, berariazko eta bide batezkoen ikasketa edo prozesu horretan ez. Berariazkoa, euskalgintza, euskal erabilera, euskal ikaskuntza sustatzeko propio hortara jarria egiten diren ekimenak eta bestazan bide batezkoak ez. Hizkuntza handiak berez horrela ikasten dira eta hizkuntza horretan egiten zutenako, lan egiten zutenako, eta harremana hizkuntza horretan zutenez, horrela ikasten zutenako ez ziren euskaltegi, akademia ikastea. Eta nolabait, uste garrantzia batik ere euskatu horret, baina bide batezkoaren garrantzia ipatu nahi izan zuela. Eta horren arira, ibili zuen bizikletaren metafora, ez? Eskotan bizikletaren ibiltzen, ikasten dut bizikletan ibiliz. Eta hori bet batetik, eta gero ere adostasunak bilatzearen garrantziaz. Eta gero bizkat eta bere inkesta ere horren arira izan zen, antatu zituen egoera batzuk, eta agian bukara izan zen bere sorpresarako bat zetorren erantzuneko sorpresarako dutatzen agian desberdintasun handia gote dugu ziren, edo kasu batzutan ditzirela bat etorriko bere
horietan kontuan izatea zenbateko lehentasuna finkatzearekoan zenbateko eragina duen ekimena, noren eragiten du, zenbaten katen egiten du, eta non daude kokatuak, ez beren egin bostru lagun, auzo berean bizitza, sakabanatuak egoten. Zer nolako ekimen hori, zer nolako txispa duen da, noiz behinkakoa den, edo maiztasuna honikoa den, zein ondorio izango zituen, izango ditu, jasotzaren, ez bai hizkuntzaren ikaskuntzan, gaitasunean zein erabileran, eta azkenik egingarri hauten ezabailarik dauden, eta horiek izan ziren, eta ia presote ginen, irizpide horien arabera, elkarrekin aritzeko, bilatzen adostasun hori. Horretan aritu zen, eta zerikusian gogoratzaren, ez dakite, horren ginen, esan ego duzuen, gaur ez darik ez dut, denona gaitza eta nik orduan aipatu duen eta errepikatzen dut orain. Pentsatzen dut agian nuke dugu zenean ez zirela egongo hemen dauden batzuk eta orduan errepikatzen dut. Nik esan nion, guain nola arrue ikerketa ateratzen diren emaitzen artean, bi hauek dira niri lehendabiziko baldintza bezala delako euskararen erabilera ziurtatzeko jaso nituena indar bereziarekin. Eta bada, 11 urteko aurrekin, gehien lotzen dan baldintza aurroiek euskaraz egiteko orokorrean, ez eskolan bakarrik bezitan orokorrean, dala D ereduan ikasitakoak izatea. Eta 14-15 urtekoen artean aldagai nagusia euskararen erabilera gehien erabiltzeko, lotzen dana da, eskolatik kanpo euskaraz egiten diren egonaldiak, ekitaldiak, eta horretan parte har izatea. Horrek esan nahi du, agian nuen guatzen naiz, lehen aipatu duena gaztetasuna nola adierazten duten piratak eta horiek, eta esaten zutenean agian, pentsatzen ari direla, nola asteburutan ekitaldiak egitea gazteentzat, eta gazteentzat batzutan badirudi aipatzen dutela 15 urtetik 18 urtera, eta beste batzutean nik ala guatzen dute. Agian 16 urtetik, baina oso gazteak dintzat. Eta agian ekitaldi horiek egingo dute ziurtasun handiagorekin adin hortako gazteak euskaraz asko erabiltzea. Orduan eskolatik kanpo egiten diren ekitaldi eskaso gazaldia eta aizia eta olakotan antolatzea. Eta nik uste hori dara gauz interesgarria eta nola lotzen dan piratak esaten dutenarekin, nik animatuko nuke horiek, asmoiek egitan martxan jartzea. Gorratian aipatu piraten hitzaldi osaioan eta asteburuetako proposamenaren kontua etorri zela, batetik aipatu zen piraten solasardian egin zen referentzia hori, zuk esan duzun arrueren ikerketa horren emaitzei, eta horren arira eta egon zen hori aritu ginen, esigarrirako eskaintza gazteentzako eta euskaraz nahikoa erakargarria bat ezan eta hortaz aritu ginen. Eta orduan proposamena egin zieten piratei, azken
nagusian antolatzen duten hori agote osoan zehar estudutan egingo ote zuten, ez? Batek ere esan zuten hainbesterako oraingoz ez direla iristen, baina bai egia dela proposatu zuten kofradien egitura edo antolaketa modu horren bidez asmoa bazutela, ez aste nagusian bakarrik zentratzea, baizik eta urtean zehar ere gauza gehiago egitea, baina handikan ere zehaztu gabe zer ez nahiztasunik eta ez olakorik. Hori batetik, eta bai dela gai bat aixialdiarena, eta gehien bat igual gazteen euskararen erabileraren kezka edo antzaren ez dago, ez? Gehien kezka edo hori da, eta birietan heldu zaiola gai horri. Orduan nik pixkat jardunaldietarako hiru galdera planteatzen genituen ardatz moduan hasteko eta lehenengoa gaizala zure ikuspuntuan edo zer behar dugun 21. mendean Donostia euskalduna izateko. Orduan Nikola galdera botatzen dut bi hitzaldietan atera den gai bat dela ikusirik ea iruditzen zaigun Donostiako euskalgintzak agian hori hartu beharko lukeen lehentasun gisa, gazteen ez dakit horrat bitartea zehaztu 15-20 urte bitarteko adibitarte hortako gaztei zuzendutako ekintzak edo egindako genituzken, edo aixialdian eskaintza erakargarriak eginez, edo beste moduak ere, motivazio saioak eskainiz beraiei, edo ea hortan zentratu hori izan diteke Donostiko euskalgintzaren lehentasuna? Ez da lan bakarra izango, zer narlo gehiago, gauza gehiago egongo dira, baina botatzen edo Bandako horrenak ezatzen egin perspektiba pixkatzen aldira. Nik arruek, haur eta gaztekin lan egiten dugun entzako ditzat, arruek argi erakusten duena da gazten hizkuntzera egitera nolabait sozializazio prozesuaren beste elementu bat hori da. Gaztek bat egiten dutela, bai gazten joera da bat egitea gizartean nagusiren erabilera ahal egin. Hortan, aixiak jarduera oso importanteak dira, baina ez da hori bakarrik. Gaztek ze hizkuntza ohitura edo ze hizkuntzara ikusten duten inguruko gizartea horren arabera gazten dira jokatzen, baina 10 urtetatik horrela. Alde horretan ikusten importantena da bada, hain zuzen ere egon daiztezken harreman sare horiek, lehen izatean ezatzen lehen planteatu zuen kuestionaren horretan, harreman sare horiek trinkotzea eta agertzea. Eta zuen planteamendu nola agertzen dela, agerikoa egitera. Gazteik ikustezaten ez bakarrik haien gertukoen, haien eukideak dituzten harreman sare, haien sozializatzeko euskara sozializatzen duten harreman sare naturaliak. Eta alde aizia bosko estrategikoa da, baina horrekin bakarrik ez, ikusi behar dute badirela nodo gehiago, korapido gehiago gure sare honetan euskaraz ere funtzionatzen dutenak, eta normala da euskaraz aritzea. Egia da, eskola neurri handi batean, neurri batean euskarazko gaitasuna nahiko bermatzen diela, zui erraztasun gehiago egin, hain gutxienez ulermen maila nahikoa gehienei bermatzen die, baina oraindik nolabait eguneroko elkarbizitzan haien bi hizkuntza dakizkite eta haien ohiko harreman saretan bi hizkuntza erabiltzen dira, eguneroko elkarbizitzan hizkuntz aberastasun personal hori eta hizkuntza aniztasun hori nola kudeatu horri buruz ez da baniko eta hori da ikasi dutela, eta hizkuntza autu batzuk egiten, eta hizkuntz ohitura eta arau batzuk normalean bestelako edo alternatibo batzuk garatzen. Hortarako nolabaiteko ereduak ere utila dituzte. Baina, hori pixat zabaltzea aldera, baina berriz ere joko izten, aixialdea ez dago estrategikoa da, hain zuzen ere jarduera eta talde iraunko erakargarri edo euskara eskuziatzen duten, horiek izango dira, euskara ikasten jarraitzeko eta euskara erabiltzeko motivaziorik importantena.
Bueno, ni ez ditzetirat, saioan izan, baina Mari Jose esan du bezala sinatu nahiz pixka bat ikusten zer esan zuten, eta orain argiago erditu zain konpromiso edo ulertzen dut beraien partetik. Kontu honetan, arrue ikerketa balak ez dela, eta Mikelek esan zena, aixialdia baina oso zabalagoa dela, egia da, batez ere 12 urtetik aurrera, gizarteko sarei eta begiratzen diete gazte, eta uste dut hori, azken urteetan egin dira ikerketa guztietan ikusten dela, eta ez da euskeraren kasua bakarrik, oroar, nera izatera pasatzen direnean, garai bateko eta eskolak duen erakarmena edo eskolak ematen dien sare hori oso ahondu egiten da, beste zerbait egiten dute. Dara gizarte sarea esaten denean eta nolabait ezagite ereditza da egokiena, baina heldu honen erantzukizuna ere badaga ereduak ematea eta gu ere euskara zabiltzea, horretan oso bat dator, baina kontziente izan behar dugu arrue ikerketan azaltzen da, eta beste 11 ikerketan azaltzen da, eta mapa soziolinguistikotan eta ikerketa soziolinguistikotan, momentu honetan 15 urtetik berako gazteen artean, 175 gutxi gara bera, eta 150 izan daiteke egina, eta horietan erdia baino gehiago da, etxean euskara ez daukana, beraz eskolan ikasituna. Hoien etxiko eta familiako sare euskalduna hutsaren hurrekoa da. 2. Elebidun gehienak, erdia inguru behintzat, eta Donostia ez da horretan salbuespena, bigarren gune soziolinguistikoa bizi dira. Hau da, kalean, gizarte sare horretan, euskeraz, 140, baina gutxiago direnak euskeraz egiten dutena. Eta Donostia nero sorprezkoan emanago, batez bestekoa, 140 igual zerbait gehiago, baina horre inguruan baitza. Horrek berak muga handiak jartzen ditu, helduekin izan dezaketen harremanean euskera sendo ikusteko. Horrek ez du esan nahi, eta horretatik ere asko daukagu, batez ere Gipuzkoan, baina ez Gipuzkoan bakarrik, helduek askotan, ze erraz jotzen dugu geure artean erderara, eta gero umeari bitz, etorri maikila ez da gizan, eta gero bera, eta hori benetan, horrek nolako kaltea egiten duen, ez dakit benetan gurasoak jarretzen diren. Orduan, kontuan izan da, bat, erantzukizun guztia daukagula, dakigun neurrian, edo inguruan dakitenak nolabait hori bultzatzeko. Baina eta guztiz ere muga handiak izan behar ditugula, nik dudarik gabe esaten zenutenean da Donostian zer egin behar dugu nik uste dut lehentasuna badala aisialdia eta iratena bezalako kontu erakargarriak. Euskeraz espaldin badakite ere, inbidia eta parte hartzeko gogoa emango dieten kontu bat. Eta Mikelek esaten zuna, bide batezko hori, berdin dit, kirola egiten dutenean, ez dakit gazteek egiten dituzten hainbat jarduera egiten dituztenean, horiek euskeraz eskaini modu naturalean. Baina, ari gero hitz egiten, 14 urteko ez. Eskolako lagunekin ze hizkuntza erabiltzen duzu, ohiturak askoz lehenago finkatzen dira. Eta behin ohitura horiek finkatzen direna ere aldatzea oso zaila da. Nire askotan gertatzen zait, umean itzala mojetan nerekin ibilitakoekin erdera besterik ezin duen erabiltzen, 2-3 lagunekin izan ezik. Gero, urtean banana horietako batzuk euskeraz ikasi dute. Baina, zenbat kostatzen zaiten euskeraz hitz egitearekin. Hasten naiz eta azkenean erderaz hitz egiten bukatzen dugu. Ohitura horrelakoa dalako. Orduan, parketarrak bezalako egitasmoa edo auzoetan, auzoko elkarteekin, eskolekin batera lan eginaz, ume-umetatik beraien artean euskeraz jolasekin, euskeraz egiteko ohiturak edo kultura etxetan, ez dakit, 11 bideo daude euskera txukunean, hoien inguruan jolasak planeatuaz, ez dakit zer eginaz, baina aukera emanaz euskeraz bizirik ezen, ez dakit, hilian behin edo hilian pare bat bidea edo albaldin badabiltzat, nik uste dut ez dugula pentsatu behar gazte, 14 urtetik gorako eta bakarrik. Pentsatu behar dugu aldala euskeraz hitz egiteko ohiturak
askoz lehenagotik errotzen saiatu. Eta milagro hori izango da egin, egun batetik bestera gauzak izango ditugu aldatu, baina gutxienez bide batzuk planteatzen saiatu. Eta hirugarrena, eta euskaltzain dira ez ezara entzun, ikerketa guztiek erakusten dutena da aurrek eta gazteek zerbait eta gutxi egiten badute ez dela euskararen erabilera formalean. Erabilera informalean lagun artean, orduan, ez dakit nork bilatu beharko du, ez dakit Asisko Urmenetari, Kiki Amonarrizi, Bertsozale elkartekoei, edo ez dakit nora joan beharko dugun laguntza bila, baina horiek behar gorria dute euskaltzaindiaren arauak hautsi, nahi bali badute bermurio, baina balioko bien hizkera bizi bat sortzen. Hori ikusten da, eta unibertsitatera iristen direnean ere galdetzen diezu batzuk, etxean euskera hartitakoak, euskaraz ikasten direnak, ikasketak euskaraz egiten ari direnak, eta galdera bat izaten da, eta erraz kondatzen zera zen sentiketua ez da zer adierazteko, batzuk bai erantzuten dute eta beste batzuk ez. Eta hori ere hizkuntza bat erabiltzean, eta batez ere nerabezaroan kode gertuko, kode lagun arteko horiek behar dituzunean, hizkuntzak laguntzen espaldi badizu, eta hor lanabesek espaldi badagazu, hori ere sekulako guba da. Eta orduan uste dut, teoria badogatela lagundu ez egiten soldok zertan lagundu dezakegu, baina inguruan ikusita zer beharko luketen, nik uste. Ematen du hau eta gazteak dira gure kezka edo lehentasun behintzat edo hola. Ez dakit Donostian gazteak eta erakarri behar ditugu eta egin behar ditugu gauza erakargarriak eta divertigarriak euskaraz ondo pasatzeko eta ez dakit helduak edo ez dakit munduan eragin behar da. Gazteak ere azkenean eredu eta helduak eta dituztenean, eta helduekiko harremanak eta dituztenean hor askotan galtzen da euskaraz aritzeko ohitura edo. Hori izan daiteke beste lan bide bat edo honetara azkerantzeko. Edo agian hori ez dakit, administrazioen ardura da galdera bat egin zion euskal teknikari batek esanaz zergatik azterketa zailan egitzen zituzten perfilak egitzeko. Eta berak erantzun zuen esanaz festa ateratzeko, banz ateratzeko habilidade eta talentasun batzuk eta ditu batzuk gainditu direla eta hori dagoela eta hor diok ez duela kontestarik egiten. Hori kontuan hartuta, eta irizpide hori bada erabilia den irizpidea, ez dut ulertzen zergatik aurreko gobernuak, atxilotu zen gobernuak, aldatu duen, hezkuntza redaktuan, orain arte zegoen aldatu edo bintzat indarrean jarri duen dekretu bat non derrigorrezko bigarren hezkuntza gainditzen duenak, bai ereduan edo bai ereduan, beste gabe, eta euskara asignatura eta euskal literatura asignatura gainditzen badu, gaindituta dauka B bat, hauek Europako markoa, eta berak ere zaldide bera ipatu zuen, Europako markoa. Europako markoarekin funtzionatzen da, ez da, Europa. Orduan, hori derrigorrezko bigarren hezkuntzari dagokionez. Batxillerari dagokionez, dekretuak dio, gauza bera,
beri, ja, azterketari egin behar ez duela. Eta unibertsitatean ikasketak euskaraz egiten dituenak berriz, C bat gainditu duela. Hori erabakitzeko orduan, ikerketa bat egin du, Euskal egin zuen, aurreko gobernuak, eta naiz eta gabezia batzuekin egin azterketa hori, esate baterago, ahozkoa ez zuten egin, gabezia zelako, eta bat, ahozko ez zuten handu. Egon ziren emaitzak, nahiko kaskarak dira. Hau da, B-ereduak ez dira iristen, eguneko otamarrera, eta D-ereduak eguneko berroi euskal izan dira. Orduan, irizpideekin funtzionatzen badugu, eta hori horrela baldin bada, hor iruzurra dago. Edo aplikatzen zaietan Europako markoa, edo inori ez, edo beste modu batera esan da, hezkuntzak ikeragarrizko erronka dauka hori ondo eramateko. Hau da, irakasle batek, ikasle batzuek maila horretara du nahi badute, daude ereduak, esan dugun bezala, Europako markoak argitan dituenak, eta hori ez bada errespetatzen eta ez bada lantzen iruzurra da. Horrek zer eragiten du? Ni atzo zeran egon nintzen gure barreko azkegun horretan, eta egon nintzen beste gazte batzuekin, unibertsitatean ikasten dutenak eta batzuki nagita, eta hor zen barrera bat, eta topatu zitzaidan justu gai aplikatzea. Eta beraiek guztiek bat zetozen, iruzur bat dela esaterakoan, eta hori ezintzela onartu. Orduan, pentsatzen dut, euskararen normalizazioan egingo bada, gauza guazak iztu behar dira eta beste modu batera kokatu beharko dutela. Hori da, zabiderik jarraituz egin beharko dutela, eta hezkuntzak sinatuta dauka dekretu hori. Orduan, ez da ginen nola gustatu nintzaidake hori adieraztea, edo baitzek baldin badaki hori nola dagoen indarrean eta zergatik eta ze asmo dagoen aurrera begira, edo gustatu nintzaidake jakitea. Bestela, segituko du, nik pentsatzen iruzur bat dela egiten ari garen. Nik ez dut defendatuko dekretu hori, baina nahi iruditzen dela importantea zehaztasunez hitz egitea. Orduan, egia da zuk esan duzuna. DBH-bi B-ereduan euskararen gutxieneko presentzia batekin edo D-ereduan egin ezkero eta euskara ikasgaia gainditu ezkero, B bat maila emango zaie. Batxillerrean eman ez, baizik eta administrazioko lanpostuetan B bat maila nolabait gainditzeko salbuetxita daude. B-birekin edo batxillerrarekin B maila adierazteko salbuetxita daude eta unibertsitatearekin zera. Baina duela izei behiren ikateko zuen 2008ko arala egin zutenean DBH neurtu zuten azan, ia ikasle lortzen zuten ez D bat, ezik eta ia D lortzen zuten. Eta garai hartan helburu etzala, zene behiatu ezan 2008ko kurrikulunean orduan bai esan zan DBH-en helburua baina euskaraz eta gaztelera zara B lortzea, pero 2009an PSOE-ren gobernadori egin duzun kurrikulunetik, baina orduan jarri izan nola Europako maila horiek jarri ziren helburu bezala 2008an zeuden. Eta orduan, B-ereduko ikaslearen herenak lortzen zuen B2. Eta 15 urterekin, orain dikan DBH bukatu gabe. Eta D-ereduko ikaslearen bi herenek lortzen zuten. Eta nik ez dakit asko B bat eta B biren arteko aldea zein da, baina nabituek esaten dute B batetik B birako aldea oso handia da. Orduan, egingo garen momentu honetan neurketa bat egungo ikasleriari egingo garenio 16 urterekin bere duetatik ateratzen den eta euskara ikasgaia gainditzen duen ikasleriari B bat maila gainditzen duen nik esango duke eguneko oso hartu batean
kritigarri izan daiteke sistema, igual egin behar da gaur egun gainera LOMCE datorrela eta rebalida toki guztietan jarriko dituztela LOMCE, igual akreditazio sistemaren bat, hezkuntza sistemaren batean, zerbait agian jarri daiteke. Euskararako jarratzen baldin badeko igual ez hezkuntzatako ere jarri daiteke. Baina, gai eztabaida iruditzen zait, baina iruditzen zait eztabaida egin behar diala zehaztasunez eta informazioa manejatu da, ez dela, claro. Iruditzen zait, esan dezuna da, DBH-ko ikasleriaren erenak bakarrik bortzezula B bat, eta ez ikasleriak erenak bortzen du B bi. Eta B batetik B bat. Azterketa hori Europako markoa lotuta da. Bai. Segur? B biko ikerketa ez da. No. Egin diren azterketak, hezkuntza errelatuan, egin direnak, oraingoa aipatzen ari garen, Europako markoa betetzen dute? Bai. Izei behin egin zuen, 2004an uste dut, bigarren hezkuntzan, ea ikasleriak B2 lortzen zuen. Eta 2006an edo zazpian denez gogoratzen, ea lehen hezkuntzako ikasleriak lortzen zuen dela. Eta lehen hezkuntzako ikasleriaren zeigarren mailako, D-ereduko ikasleen 170 dira, 12 urterekin ja B bat bazuen. Zen edut, eta bakoiek noliko dira. Orduan esan edut, hezkuntza sistemak gabezi asko ditu, baina, bueno, zen edut, askotan azkarri ditzaiten dugu eta panorama ilunago da, B bat ez da beste. Eta gero, iruditzen zait, unibertsitate bere bizitza osoa, urtetatik derrigorrezko irakaskuntza batxillerra eta unibertsitatean ikasketa euskaraz egin ondoren, B bat espaldin badauka, zen bat egin baduz, izango baina, gehienak egin gaztelerarekin, ez da, inork ez dio eskatzen unibertsitateko. Eta ez naiz da zendatzen ari, baina iruditzen zait, gai bat patxaraz aztertzeko eta alderdi asko ditu. Donostia pixka da horretan. Eta Donostia pixka horretan, Mikel Zaldiderekin jarraituko dut. Eta nik uste dut ez dela Mikel Zaldideren kontua. Aipatzen dugu maiz, babestu behar ditugula gune euskaldunak, Donostian direnak, eta esaten duen, hiru aipatzen ditugu, eta hiru aipatzen ditugu, horrela esaten dugunean, Igeldo, beste da Mallorca, eta beste da Zubieta. Nik uste dut beste arraketa bat egin beharko dela. Horiek ondo dago ez da. Baina horri ezak banik, nolabait lehentasuna ematea da, iruditzen zait ez dela zuzena. Nik pentsatzen dut lehentasuna eman behar digula, hemen dagoen oso handi, amara berri ditzen dugu horretan bakarrik. 10.000 euskaldun, daude, eta uste dut bagerako zer batean irago dela badera, bagera batean eta badatuta irago dela. Ordo, nik pentsatzen dut Donostian lehentasunak izan beharko luketela, euskararen normalizazioko politika batek izan beharko lukela gune ondioietan, oso ondioietan, eta hori dela gure erronkarik nagusiena, euskararen normalkuntza hemen Donostian errezteko. Begiratu ordez, aipatu ditugun, babestu behar diren, gure txiki hori. Askotan berritzen gara, hori baliz bezala gure enkizulin nagustina, eta nire uste dut hori ez dela barra. Uste dut, esan duan bezala, garrantzitsuena dela ditugun oso handia botanika, gure indarrak zehatzea. Jartzea. Hor, jarri detena da, Zaldidek pasatako inkestan, bosgarren blokean edo jartzen zuena, ez? Ze irizpidea jokatu behar da eztabaidan, auzo-zantzoko perspektiban. Hortxeatea zan, lehenengoa edo auzo bakoitzak partez bere plan propioa leheratu, auzo euskaldunen ekite lehentasuna, ondoren 2,6-ekin auzo euskaldunenek dute lehentasuna, eta 2,5, kasi pare,
Donosti mailan egiten denean, bidaltzen dutela pixkat hori, ez dela gero auzoetara eta horrela iristen, eta auzoka antolatu beharra dagoen, horren inguruan ere egon daiteke hitz erabaki, nola berrantolatu behar dugu Donostik Euskaltzalea, ez dakit horren inguruan ere inoiz hausnartu dugun edo zuen, eta horren inguruan ere irizpide nola ikustean. Lehen aipatu dezute lan mundua, hain uste Donostia da hiri bat nahiko konplexua, eta horregatik daude zenbat eremu ezberdin eta eremu bakoitzean esan daitezke zenbat gauza ezberdin. Esan nuke lehen gazteri buruz mintzatu gara eta ia bakarrik mintzatu dugu eskola mundua, eta ikasunak eta lakoa. Eta gero eskolatik kanpo egin daitezkeen ekintzak euskeraz eta lakoa. Horiez gain ere gazteak badituzte beste eremu batzuk eta eremu horiek ere ikutu beharko lirateke. Goten baldin bagera pertsonekin jarraituz helduetara, helduak ere dira beste mundu bat nahiko anitza. Naiz eta inkestak esaten duten gutxi gora bera, honetikan 40 egiten dutela gehiago euskeraz edo erderaz zaina egiten dutela euskeraz, gokuten baldin bagera kale-eskale, euskera ditzen dugu orduan. Gauza bada guk zer erantzuten dugu inkestatan gure ustez edo gure nahiez, eta gero noraino hori errealitatea adierazten du. Gutxi haitzen dugu. Hori pertsonekin. Guten baldin bagera beste eremutara, pertsona baizikan dendak direla, bestelako lan munduak direla, nik esango duke euskera ez dela biostak gehiago erabiltzen. Hori da, ni dudan impresioa. Dendeta jun, tabernetara jun, eta nik esan duke guen da 15 urte herriko zera euskera hitz egitearen datan hori menu. Orokorrea, beti daude salgoztu. Eudan egin impresioa. Eta nik askotan egiten ditut olako paseoak eta dendatan eta tabernatan eta pixkat observador bezala gauzak nola ikusten ditugun ikusteko. Soziologoen begiekin eta hori da nire impresioa. Guten baldin baderat ikusten baldin badu nola dan paisaia, idatzia, dendak nola deitzen diren adibidez, badirudi euskeraz gutxi. Eta inostak gehiago ez nuke esango ere euskeraz jasen direnik den izenak adibidez. Orduan esan nahi dut badagoela eremuka eta zer aztertzea eta impresioz gai gehiago jakitea, horietan ere nola egin ditzazkegun plangintzak edo egitan Donostien baldin badegu euskeraz bizidan hiri bat izatea. Gauza oso konplexua ikusten. Edo festak, Donostiko festak nola egiten dira. Euskeraz gehiago festatik kanpo baino. Baina ala ere ze mailatan festak.
euskararen bisibilitatea esango nuke. Euskararen bisibilitatea eta aitzekotasuna edo ez dakit nola esango litzateke hori ondo zena. Noraino aitzen dugu eta ikusten dugu euskararen presentzia. Biak, aitu eta ikusi. Badago zer egin nahi izan, zer aztertu eta zer egin. Horregatik, zuen bezalako, bagera bezalako taldeak, nire iruditzen zen direla oso esanguratsu, oso importanteak, zeren Fiskal Mikel Zaldik esaten zuen bezala, goiti beraka behar da, baina beti goraka ere. Nik esan dut gainea, euskera mantendu da nahi, beti gorakoa, handiago izan dalako, dudari gabe, goiti berakoa baina. Ez da erantzutearen, gaina jarri duzunez, bagirakoak, gaur egun. Adibide modu. Errealitatearen dako, jardunaldi hauek antolatu baitugu, agarren ipatu duzu dirutik, bagera, eta bagera bezalako beste euskaldun elkarteak, neurri baten, voluntarioetza eskatzen duten beste gainontzeko taldek ere, behar egin dutela. Zuen diskuntzaren kasuan ere, azkenean bagera gu gara euskaltzaileak euskara sozatuaren dut Donostian, bagerako bazkide izan, ala ez, gota ordaindu, ala ez. Hau da, etzat bagera, hola, zeintzu zagoean behitik, azte euskara sozatu behar guztiak. Zertu zeintzu horretan, azken urteotan, izartea ahuldu da da. Hau da, arlo askotan aurrera egin da, eta hori egia da. Baina arlo horretatik eta beti gorako presio sozial hori gutxitu egin da. Agian, gari batzuk joan dira, gauza batzuk sortu ziren, ez dute ematen, pentsatzen dira emaitza, ezta? Orduan, aldi berean bizi dugu, ikusten badugu kezka hori eta horregatik zaudete, gaude hemen, ezta? Hau da, hor berpentsatu behar dela eta behar beharrezkoa dela betik gorako, euskalduna antolatzea eta asmatu behar dugu nola, oso iritzi ezberdineko gara, esparru ezberdinetan mugitzen gara, alor ezberdinetan, eta hizkuntzarenan alor askotan, zazin gara zentatu gaztein, eta nik zerren bezak gaztein nagian ibai, hizkuntzan abir, beste alor asko ditugu. Baina nola da, zare hori euskaldun, zale hori, zare hori, ateno sentitu berko bidetekela horren parte. Gazero bat bezak, bere horren ibiliko da. Baina hori nola egin. Zegia da, bagera aldean, bagera badara Donostia horrean, euskaltzaren referente bat. Eta referente bat, askotan gogoan, nahian, borondatean. Eta gauza batzuetan da, eta mintzan apena, eta ekimena gabat, bestetik, antolaketan, eta ari garen jendeak bat gutxi gara. Egia da gaur egun eta hortan bai irabazi da, piratak, garai batean gertatzen ditzen euskaltzaren guztiak, euskara funtzionatzen zuten, eta euskal gintzan, eta berariaz hortan egiten ginen, eta gaur egun badira gazte euskaltzaleak, hasta biltzen, bagaren eta horlakoetan, baina beren esparruan euskara funtzionatzen dutela piratek, gazte beste gazte mugimenduetan, baina aldi berean hortan ere dira, galdu dutela, berariaz egitzaren kontzientzia hori. Eta irabazi da errol batzutan, baina eta hortan ikusten dut badugula jarduak horretatik uste hori ateran nola eta denak, helduak, gazteak, denentzat nola egiten duen zari behar. Baina presio sozial hori bai gutxitu da. Nik nire esperientzia jubilatu taldetik. Hemen jubilatu uste ditu gaztea baino gehiago, baina guk ere uste zerbait egin dezakela horretik eta aktiboak gara, erretiratu aktibo. Orduan hemen ere beste sozial mailan bezala euskeran daukago esperientzia bat guk hilero egiten dugu talde horretan herrialdeko bilera. Orduan bileretan aurrena gazteleraz egiten du,
ia osoki, baina, klaro, bagenekien euskaraz egin dizuenak beti daukala posibilitate hori, askatasun hori, eta interbentzioak euskaraz. Orduan, hasieran euskaraz nahiko interbentzioak eta bat. Eta gogorra egiten da, baina jarraitzu genuen alderdi horretatik, eta gaur egunean badanazkidu urte bete eta zerbait gehiago, bilera guztietan euskaraz egiten ditu. Baina zaila da. Esan nahi dut hor ikusten duzu, batzuk ez dakite, ulerture ez, beste batzuk ez dakite ulertu bai, eta bestea, Euskaldunak gera, eta Euskara eta mani dugu, eta hor ikusten da alako bortxatze bat ez dakidula sufritzen duzu, baina horat duzu zerbait zeritzen mani duzu, beti konkista besteena da, beste eramaten da, beti gaztelera da, ez dago inolako dudari. Zerbait zeritzen duzunean, beti gaude oso ondo aurkitzen gara gazteleraz, orduan, klaro, bizi gara bizka bat gogortasun horretan, baina bestaldetik baita ere, jendea danak izatu euskaraz egin behar dugu, eta zan ere, mentalidad aldetik eta gogo aldetik hori ez dago dudarik, baina gero praktikan, gero baita ere, irazkiak eta horrela, oraindik ez gera iritsi sortu euskaraz, gauza batzuk bai, baina batzuetan izaten da, sortuta dago gaztelerazko irazkiak euskaratzen ditugu. Baina pausua, klaro, badakigu dela euskara sortu eta gazteleratu egin behar ditugu. Esan nahi dut, hori da hizkuntza baten indarra horregon litzateke. Baina gero dugu, Bizkaiko jubilatu ginen horrela eta horretako kriston borroka. Esan nahi dut, horria bilera, gure herrialdeko bileretan, hori salto hori dan eman dugu, eta gero izaten dugu beti bilera eta gero bazkaria, eta bazkaria atzerek kantuak, eta euskal tradizio horren barruan, eta hor baita ere euskeraz izaten da, normalean, naiz eta talde batzuetan gazteleraz egiten ez dakitelako euskeraz. Eta bestea, baita ere hurbilketa hori, eta baina esan ere zaila da, esan ere ez asarretzea, eta nolabait egiten ari zeran, badakizu ondo egiten ari zarela, baina, klaro, posibilidade eukiaz gazteleraz egiteko, eta euskeraz hori mantentzea, zaila egiten da, benetan, hori daunu dakigu pixka bat, eta ganean elkarren artean gaudenean, borduan, horrendikan zailagoa egiten da. Nola de konfiantzeko jendearekin etorrela, ez daki, eta ez dakienak isiliko behar du, edo gazteleaz interbentzio egilezake, baina interbentzio egiten dezunean, badirudi besteo dakigunak horretara berbatek etuela, bidenekin pixka bat ikusten nuen, lehen monjak eta horiek, gazteleraz egite zuten, eta orain ni badakitu egin euskalduna direla, baina salto hori pixka bat gogorra egiten da. Hori ez da arantzazuk esperientzia adibidez, arantzazun danak egiten du gazteleraz, irakasle guztien danak ziren, danak ikasi genuen beti gazteleraz, eta Gandiarekin eta Biasantekin eta beti nik gazteleraz egin dut, inoiz okurritu egiten euskeraz egitea, eta baina hor gertatu zen fenomeno bat, eta nik horregatik uste dut hemen ere fenomeno bat igual gertatuko da, gazteetatik edo zarretatik, ez da inundik, gertatuko da igual, eta izan zen kontzilio batik hori gara. Nola, horrek Elizaldetik izugarrizko garrantzia zuen eta lenguaz vernakulas hori, herri mailako hizkuntza eta mezak eta sermoiak eta horrela. Orduan horrek hartu zuen izugarrizko indarra, eta hor zauden baita ere, maixua, Agirretxe eta Goitia teologian, eta ez dago oso euskaldunak eta horrela. Eta gaur egunean, inork ez du egiten guk, inork ez dugu egiten gure irakasleekin, ia egiten genuen lagun guztiekin, beti euskeraz egiten du, ez dago inolako dudarik. Ez dago inolako trabarik eta zuk gehiagoan teologian eta inoiz ez ditu zentzun euskeraz, nahiz eta Ibarran gehiagokoa izan, baina orain, dute zeranean hitz egiten duzu, ez zaizu buruti pasatzen ezan eta ez guri gazteleraz egiten. Ez nahi, hor indar bat adibidez, nolabait,
erlijioso maila importantea izan Konzilio Vatikano bigarrena, eta beste gauzetan bezala, eman ziren bezala, hainbat pausu, gero igual azendu egin dira bai edanak, baina hizkuntzan iaia golpez eman zen. Ia orain artetan egiten dugu zera, gazteleraz, irakurketak eta ofizio guztiak eta konversazio guztiak eta guk bakarrik forman esatez diguten bazkalduta gero. Bueno, bazkalduta gero, okazu 3 ordu laurden euskaraz egiteko posibilitatea. Euskaraz egiteko posibilitatea. Ezagaz, hori eta arantzazunek, batez. Peilo Zabalarekin, nola egiten zenun, amezketak bat, anezizukikoa eta ekarrekin kunetan, beti gazteleraz egiten. Eta pamaritorra daila, zane, naiz eta ematen duen oso gauza bitxia eta oso arraro eta hortik begiratuta, hori 1900 eta 1900 da 1992 hori izan zanean nolabait osoa, baina 1989, 1998, 1997 etorrela, danak egiten gaztelera. Orduan, fenomeno batzuk badira, naiz eta gauzak ematen duten oso zaila direla, eta momentuan, badirudi, hau eramango duenik ez dago, baina igual, haize berri batek, edo moda berri batek, edo gazteak ez dakiz zer hartu dutelako moda bat, edo nik uste esperantza badaudela, eta beste aldetikan, konklusio bezala esan diko nuke, ikaragarrizko borondatea eta gogoa behar dugula euskaldunok eranak. Askotan behartu eta bortxatu egin beharko ditugulako gure lagun. Gure lagun euskaldunak. Ez nahi zari euskaldunak egin. Zan guk euskaldunak izanik, jende asko euskaldunarekin gazteleraz egin dugu ohituragatik. Birenek izatzen ohitura horrek izugarrizko indarra du, horrela ohitu gara, nobioetan euskalduna ginean, baina erderaz hasi ginean adunako fesketan, eta gero ezkonduta jarraitzen dugu bat amezketakoa eta beste zintzurtikoa eta jarraitzen dugu euskaldunak izanik, baina gaztelera zentzuten, hala ezartu ginean, hala egin dugu gure bizitzaren lehenengo zatia, bigarrena, hirugarrena, euskeratu ditugu semea alabak, baina ohitura jarraitzen dugu. Oso gogorra badira ekarrik ditut, 5 arreba eta gero 3 arreba. Eta anak euskaldunak gara. Baina arreba beren artean, beti gazteleraz egiten dute, eta nahiak beti euskeraz egiten dugu. Eta arrebak ernaiakin gaudenean danok egiten dugu euskeraz. Zer gertatzen da, zer pasatzen da, ez dakiz zer, ez da ideologia, ez da politika, beste zerbait. Bizitzaren beste arlo bat da hori. Eta nik uste nik esan duten esperientzia jende asko bizi duela herri txikietan, eta ez herri aldeetan, eta aldietan ere bai. Orduan hor, lehenengo nik uste, hori izugarrizko kontzientzia behar dugula, borondatea ikaragarria, behintzat momentu honetan, eta gero nik esan nuke, badagoela gauza bat, ez oso importantea, beti esan duguna eta askotan egiten duguna, lehenengo agurra beti euskeraz. Telefono deiak euskeraz, eta ez badizu egiten, moztu. Alba da moztu, batzuetan ezin da. Saltzeko balima da, ez, bererosteko balima da, moztu. Eta gero dago beste, gozobaldik uste baita ere, helduen artean, mentalidadea eukitzea handiekin, zaila da uste, mentalidadea eukitzea txakurrakin eta ume txikiekin dago. Txakurrari izen guztia jartzen dizki euskeraz, torri esaten dugu eta libro esaten ben, eta hori gazteleraz bakarrik dakitenak, eta ume txikiari ere oso zaila da persona batek, egongo dira, baina ume txiki bat ere gazteleraz ez egitea. Naiz eta erdalduta izan, gaztelerako izan, badaude, baina bai, asko iritu zaizu, nahi etzen tokak, nik usten ditut, esfuerzo handi bat egiten dut txiki-txikiekin, euskeraz egiten dira, 4, 5, 6 urte dituztenean ez horren esteban txikia direnean, adibet ez, baina hori, mentalidade hori,
ume txikiekin edo badirudi hor zerbait ematen digula berria, balio duena, eta bat, eta gero ia pizkana zailak hori egite zailo jendeari, ikastolera ematen dituzun umeak eta horrela galduna, estelera ez dakiena, ematen ditu ikastolara, eta ume ganaputen danean hartzea horrela, zer moduz, nola ez dakizer, nik entzuten ditut euskeraz. Errentean nola entzuten dituen, eta Donostian Xularren ere bai, eta etziren euskatu. Orduan hori, pixka bat hori, holako gauza batzuk, zerak direnak, behar bada errazagoa direnak, eta gero mantentzea euskeraz euskaldunon artean, euskeraz egiten dugun artean zaila, eta gero hor barruan koadenean bali maitugu bat, bi, 6 euskaldun eta garbaldun bat, eta 7 euskaldun, ez da? Baina, ez da gituen nola euskatu litekeen, baina hor beharko da bortxatze bat, baina bortxatzea maitasunak ez da gituen, nola egiten nahi. Ez da gituen. Baina, begira, labur bilduz, mundua gazteentzat gertatzen den, bai? Eta gero, gazte eskola ondoren ez dute praktikatzen euskaraz hitz egiten. Eta poliki-polikiak ahazten dute. Birenek esan dakoa, bera zehaztu digu den. Hori da gakoa gazteentzat, lehen da bizi, lan. Une honetan lana daukate gazteek, beste saioa izango den. Bai? Eta euskaraz hitz egiten eta euskaraz ikasten behar dute unibertsitatean ere. Astero 4 edo 5 ordu beharrezkoa. Eta horregatik, unibertsitate ondoren gazteek daukate 24 urte eta bizitza osoa ikatzen eta hitz egiten euskaraz, eta gero kontinuatzen jarraitzen eta alderdi politikoek ere liskaretan bete, eta mehatxatzen dute, eta konfusio handiena daramaten izarte guztiok, bai? Baina hemen beste gauza. Orain dela 50 edo 60 urte, beste provintzia, Espainiako provintziatik etorri zuten lan bila hemen. Eskondu, jubilazio, baina bere sena lapen. Euskaldunok dira, bai ala ez. Jaio hemen, baina euskaraz hitz egiten duten denok ez. Hori adaptatu behar dezu. Non bizi zaren, adaptatu behar dezu. Frantzian 3. generazioa, magrebia, ez dute adaptatzen gaur egun. 3. edo 4. generazioa. Eta hementxe lana asko geratzen da etorkizunean. Zergatik, irakasleak lana galdu zuten lana asko. Irakasteko, gazteentzat irakasteko. Eta eskola ondoren ez dute praktikatzen hori lana galdu. Lana osoa galdutak. Eta nik esate baterako etxean nire emaztearekin erdaraz beti zergatik bera ez dakiela euskaraz hitz egiten, baina hementxe jaioa
baina bera euskalduna, benetakoa, eta erdaraz sekula hitz egiten, baina bera euskalduna da. Baina begira hemen, alderdi politikoek. PP eta sozialistik burmuina daukate Madrile. Eta hemen ez dute, nola esaten dara, sorbalda arimatzen, nola esaten da, interes komun. Hori. Baina lan asko geratzen da. Besterik ez. Ez dakit nola oso izena dokumentu. Maria Jose, zuk esan duzu, azken urte hauetan impresio duzula Donostian berakada egin duela euskararen erabilpena, impresio. Zu kaleak itzezarela eta zu itzezaren gunetan ikusten duzula hori. Berkutzea bakarra. Gautzein behar zuena, hori batzuk, gautzein behar zuena, eta asmoan ekan berak ere zure ikuspuntua defenditzen duelako opzioa. Nik hori rebatitzen asmoan dugu. Neri dutzen ez. Neri dutzen, horren, lehen baino gehiago egiten dela euskaraz. Nik ere impresioa daukat, zure aldean antzizko impresioa daukat. Izango da beste mundu batean egitzen da izenako, jalean egitzen da izan mundu batean. Nik uste dut hemen, aurreko irate ditzen zutenean, ikusi genuela edara ari diren egiten, ez? Irate, euskarari egiten, ez dara ere. Eta hori gauza berria da, baina ezken urte hauetan egin dira. Eta ez da gauza bakarra izan, nik uste dut gauza gehiago egin direla Donostian, lehen ez zeudenak eta horrek badaudenak euskararekin lotuta. Eta nik bestean orain dira ez da ipatu, baina ez tengo dut, nik ipatu dut. Nik uste dut ez da eta eman dena udalean. Udaletxean, udalean, eta funtzionatzen duen udalak, bertan langilerian, eta baita udalak kanpora begira egiten duen hizkuntz politikan. Nik pentsatzen dut lan bat egin dela, euskal gintzatik, ere, hori horrela izan dut. Eta gaur, zehalean, transversalidad, eta batima da bat eta euskaraz transversalidad, eta batima dauka, dara lan bat egin delako. Nik uste dut jaiak, eta udalak antolatzen dituen ospakizun guztietan, euskararen presentzia askoz handiagoa dela. Azte nagusiak ere geratzen badiozu, egunez egun gutxeitez ikusten, gutxeituak eta beste basta. Beste dago nintzatiak eta ekitatiak eta jardunak egiratzen badituzu berri. Bai zinemaldia, orain dago izazko bide zinemaldiako, horko aldarekapenak, egiten dutenak, esaten dutenak, askoz ere euskalduna dagoa lehen baino. Beraz, udalaren aldaketa oso garrantzitsua izan dira uste dut, iraten esan den bezala, euskarari dago ez. Orduan uste dut, aurrera pauso handia dira. Aztertu beharko nuke gehiago, nire ustez horrela da. Hortik aparte, pentsatzen dut, ni mugitzen ez lekutik ari naiz. Eta, hemen impresioak, impresio buruz egiten ari gara, baina impresioa. Nire impresioa da, ni mugitzen ez munduan pentsat, alderdi politikoan ere aldaketa handia egon dela, euskarari dagokionez, eta gaur, askoz ere presentzia handia dagoela euskarak. Alderdi guztietan gogoan, eta zer esanik ez, abertzaleak diren alderdietan, eta euskaltzale definitzen diren alderdietan. Gaur egiten diren batzarrak eta egiten diren bilerak, euskaldunak dira. Horrek lehen ez bezala. Lehen nahikoa zen bat erratuaren hautzea, beste guztia izateko dadu badago eta hon erderaz egin dugu. Gaur hori ez da gertatzen, aldera ez. Euskaraz egiten da, naturaltasun guztiarekin, nire ez nire izan mundutu egiten. Pentsatzen dut, nire hau badago, eta pentsatzen dut bere esperientzia, pentsatzen dut ezaten ari ez eta
zerbait objektiboa. Beraz, ez dago ados. Gero bestalde. Euskararen aldeko aldarrikapenak izan direna, Donostian azken urte hauetan izan direna handia. Bai, Euskararen euskaraz antolatutakoa, bai konseilioan antolatutakoa, inoiz ez dira olako handiak, olako manifestazio handiak, olako aldarrikapen handiak egon Donostian. Horiek dira faktore batzuk, esateko nire iritziz, nahiz eta beste batzuk zorera pentsatu, eta badakit ez dutela horrela pentsatzen, aurrera goazela eta aurrera egiten ari gara, eta garela eta ni behintzen txakopen duzu ikusten dut, eta horretzen hori. Hori da nire iritziz. Nik uste arrazoi esula horretan. Niko ez nuen nintzazen oso horiek kontuan hartuz, behizikan zu kalean jun, kalean ibili eta zerta betatzen dana. Baina arrazoi dezu. Eta gaina hori da, bai goiti bera eta bai beti gora. Udaletxean, dudarik gabe, dago aldundian ere esango dute ere bai. Eta zuk esan duzu kontxilioa, guen da gutxi egizuten manifestazioa. Gero dago baita korrika, giosta erakargarriagoa dana, giosta jende gehiago markazten duna. Eta hori dana egia da. Baina, eta hori da oso importantea, oso indartsua, zeren gainean gertatzen da gertuko instituzioetan, ikusten baldin bada, euskara erabiltzen dana, hori erakargarria da, baita ere euskaraz ez dakitenak agian, errespatu gehiagorekin edo euskara jasotzeko, aldeko jarrerare izateko, naiz eta asko ikasi ezatean zerbait bai gutxienez ulertzeko, eta hori egia da. Baina, nik esaten nuen horretara iritsi gabe, lehen esan dudana, kalea jun, dendak ikusi, eta horako gozak, ez dut uste aurrerapen ondirik egin duten. Baina zorionez, besteak bat eta etorriko dira. Eta gero gainean, nik ez duke nahi mesu negatiboa eman, zeren hori da gure zoritxarrera. Gu behar duguna da, alderantzi zen mesu baikorrak ematea aldego lundi hurria. Orduan niko duke zuk esan dazunari egia da, eta eskarrak esan duzula hori, gu denok animo gehiagorekin ikersek, ateratzeko denetan, zertu den arago. Horretik nuen, eta bisakonek izan diren bikiz, gu, enbira gero, gizartera gileak, eta beti gorako horretan, ezta? Baina zuten goiti beratuak duen garrantzia, hori baten naztu da dugula, eta baita zuzure ipatu duen horretan, ikusi da, barkatea, euskaldun izatea, horre bakarrik eta askotan egitea, euskari prestigio duen ditu. Eta, goratzen ez, anoetan frontoian, justu gorantzatzen, berri alkatezela, frontoian, eta berak egin zuen ez euskeraz, hango duzutiek eta orkesten duzteak euskara euskara egin. Hango egitzatzen hori gertatzen beraz, goitik berako garrantzia, eskuntzak, inun, irabazi, galdu, handu direneko guztietan goitik berak galdu dira. Hau da, berariaz eta bizikletan inbiliz, ez dira eskuntzak galdu. Nioet ez dira baki, bai hau bideko orain milik horretuko gaztelaniaz egin. Eta hartzen dira, gaztelanian ikasi zutenak, gaztelania jakin gabe izan zen, goitik bera behartu zelako, ez da. Zuzunet, presioa galdu dela, eta orain dela urte batzuk, beharrezkoa da, eta euskaren batez ere aurrera egin bazen beti gora egin zela, eta beti gora zegoen indar horretan, gero goitik bera egin dira gozke, eta horren lagundu du, baina bitar horretan hau ginda bekoa. Eta bekoa hau duan neurri baten, eta horren goitik badaude ere duonak, baina beste batzuk ez. Eta horrela egin dagoen, jatzean duan eta horren egin garratzea, bagina
dago, ez, horren bigarren partea edo zabala da, ez da. Baina ez dakit zer da lortu genituen, 77 lagunek eskatzen, biara batzu, ez zuten eskatzen, asko, baina euskarazko, mediku euskaldunak zutelako, genuelako. Baina goitik bera, orain dela 3 aste, nik orduan eskaeran egin mediku euskaldunak aurreko orain dela 3 aste, eta zazpik eskatu zuen, 500 lagunik gutxienez, euskaldunik, kendu zen mediku euskaldunak. Goitik bera, ezen bagara egin bat ezbira baztira, eta 500 numerak ezakitzen zehatz, baina Donostiako datuak hartu, eta zentzen dela euskaldunak, mediku bakoitzak 1.500, 1.800, 2.000 arteko zer ditu, ez da bere zerrendatan medikukoan. Mediku bat tentzea, euneko 40 euskaldunak batera, 500 lagunik, bapak, mediku bat egiztera dute mediku euskaldunak. Zenbat emango dute hor orain eskatzen. Eta orduan, goitik bera izugarri egin daitekela, eta horrein, bilatu egitula, horiek eragiteko bidea. Eta Katalunian ez daukazu hori problemarik hezkuntzari buruz. Katalunian den antolatu eta garbi dago, bai. Katalunian. Eta hemen lan asko geratzen. Lan asko geratzen da. Konklusio, ez dugu hil behar. Ez dugu hil behar. Goitik behar, zertzen. Goitik behar, eragine zuzundia bat, galdera goitik behar izaten. Arropetikora, goitik behar garbi dagoenean, Kroaziara naiz, eta Kroazia beldura daukate zergatik. Orain, Aleman. Berrogeita 10 urte badu. Kroaziako hizkuntza desager. Nola? 4 milioi biztanle, 4 milioi eta 300.000 biztanle. Baina mundu osoan beste pare bat milioi kroaziarak bizitzen dira. Baina orain ja, daukate, beldura daukate, egun baten gure hizkuntza desager dezake. Eta hemen Euskadi 2 milioi eta gehiago biztanle eta lan asko gertatzen da. Zergatik, hizkuntza ez desagertzen. Hori. Eta hemen alderdi politikoek gizarte osoa bultza eta bultza eta bultza. JK. Claro. Henik eta egiten, gauza txiki bat bakarrik. Gazteleratik euskarara pasatzea hain azkar. Eta bat nikostera bi gauza, bat goiti behera, eta bestea lurra euskalduna. Goiti behera egin zen lehenago gazteleraz egitea danak, baina euskaldunak jarraitzen genuen euskaldun izanik atzen dute horrela, baina lurra bazegoen. Orduan, berriro goiti behera, horretara beste movimentu bat neiko gutxi kostatu zitzailu. Eta rekapitante batzuk zirenak edo rekapitatu zirenak horren alde, bazeukaten provintziaren barruan, Soria, edo Santanderren, edo Valladoliden edo horrela, bere etxeak. Hor, gertatu zen horrelako gauza batzuk gertatu ziren. Orduan, hori ere oso importantea da.
batzuetan esaten dut, iparraldean oso gaizki dago euskera, eta ondo, oainiak jende zaharra asko dago euskalduna dena. Eta ikestolak eta horrela. Nik eduki nahiko nuke horrelako errestasuna Bilbon. Eta azken batean gure bidea izango da nolabait Bilbok egiten duen arabera. Bai ekonomikoki, indarra handia duelako, bai ez dakit zer, eta bat. Eta orduan, klaro, oso gorra ikusten dut, baina, hor daude. Bilbok indarra handia du, eta ekonomikoki, eta goiti berakoa oso gure aurkakoa da, neurri handi batetan. Baina, Bilbo ere euskaldu egin beharko da. Noiz ez dakit, baina hori oso importante da, ez Bilbo zer egiten duen, eremua da. Horren aipatu dezun ideia hori asko esaten dute. Txepetxek adibidez, Saitar Vitoriak ere esan du. Eta beste batzuk, beste aditu batzuk, soziolinguistak direnak eta holakoa. Holakotan, hiri nagusienak du arrakasta handia. Orduan, zer egingo genuke Bilbo aldatzeko, egin beharko genuke baita. Zerbait pensatu beharko genuke. Ni orain Donostira etorriko nintzateke berriz, eta Donostian gertuagun daukagu, eta agian gure eragina erresago daukagu Donostian, eta gutxinez gozen Donostia euskalduntzea. Bidea marrastera goazen, hor esaten dira. Bidea marrastera, Donostia. Baina, hori ere bai. Egun marrastea oso importantea da Bilbon ere. Bilbon ere jende asko da euskalduna dena. Behar da Donosti baina hori gehiago da. Euskaraz dakiena, gauza da, nola lotzen duzu, nola lotzen dituzu. Hemen zaila bada? Baina, hoxe, bari, Donostia ez dugu konpondu ez gaziko barri dugu. Ez, nik eta bezaten Bilbo konpondu behar dugu, nik? Hain dole, urko zailo batean bilmentu. Bera, marraztera bat, Bilbo. Inerrozen. Aberazgarria izan dela gaurkoa, eta ere, behintzat bidea du, bertean, horrengo saietan ere, asmoa, hori Jose berak hartzen duenean ere, ondoren izango dugu aukera, artean hitz egin dut, eta da, horreko da, behin izotzako eskatuta, horrengo saietan ere, elkarrizketa izan dezagun. Horrelazi, beste nire izateko ere, horretan libre, datorren astean, izan duguna urrengo hitzaileak, aztertean, ordu berean, eta Lorea Agirre eta Nikor Otxoa izan dira. Abiatu, izan kulturatik, dira, kultura duen garrantzia, kultura eta hizkuntzak, eta galdututa daudela, handiko ez zituzten, datorren astean dibilizat. Gaurko garen laguntzen egitea ez da errezka izango, ibidea lakorneko batetik bestera eta pixkatuan nahazmena izan delako, saiatuko gea eta bidaliko dizuegu eta blogean ere zintzilikatuko dugu, gaurkoa lagunpena edo. Adare, improvisatzen izugarri ondo, zapegeria zen.